Larramendi ikastolaren hastapenetatik euskarak, herriak eta mungiak elkartu gaitu. Egunero elkarrega. Harrezkeroztik, horretan gabiltza. Duela 50 urte hasi bait ginen egunero alkarregaz gurasoak, irakasleak eta ikasleak ikastola eraikitzen. Egunero elkarrega. Bueno, ni Andrea naz, ikasle hoia naz, eta orain umetxu bideko daz ikastolan. Eta, ikastolan niretzako familia da. Baialen Lujanbiok txapela eskuratu zaunean, esan zaren modun azkenengo agurretu bertzon, ez? Herri hau sortzen jarrai dezagun euskaratik eta euskara. Bizkaiganetik egun zentia, jagole madalen egunero elkarregaz. Egunero elkarregaz. Zein da Larramendi ikastolaren erronka? Dudarik gabe, 21. mendeko gizarteak eskatzen duen ikastola antolatzea. Egia esan, hezkuntza, berrikuntza eta sorkuntzarekin estuan lotuta dago. Eta Larramendi ikastola prest dago, gaur egun hain aldakorra dan gizartean behar izan berri hori aurre egiteko. Horrek aukera barriak irekiko dizkigu. Eta zer esan, gure estrategiaren ardatza geure seme-alabak dire. Eta horregaitik, Larramendi ikastolan egindako lanaren fruitua eurek jasoko dute. Eta hori da gure erronka. Nola egingo dira aldaketa horiek? Ikastolaren etorkizuna bermatzeko plan estrategiko parte hartzaile bat dugu martxan. Buru belarri gabiltza azken hilabete hontan, langile, familia eta ikasleak gure etorkizuna zertzelatzen. Eta laizter izango ditugu proiektu zehatzak antolatuta eta martxan. Nolako ikasleak ezin nahi ditu Larramendi ikastolak? Gaur egun ikasleek edukiak ikasteaz gain bestelako gaitasunak ere garatzen dituzte ikastolan. Oztopoa gainditzeko ahalmena, komunikatzeko gaitasuna, taldean lan egiteko zaletasuna eta adimen emozionala besteak beste. Gaur Larramendi ikastola osatzen dugunok, zer ikasi dezakegu ikastola sortu zutenengandik? Atzera begiratu behar dugu, nondik gatozen jakiteko, baina batez bere etorkizuna begiratu behar dugu eta etorkizuna berrikuntzan bilatu behar dugu. Eta honetan ausartak izan behar gara. Eta mundua beti aurrera joan da berrikuntzaren bitartez, idea barriaren bitartez. Eta guk ere hemen gure egunero alkarregaz lan eginaz berrikuntza berriz implantatzeko aukera izan genezake. Eta uste dut hori dela guk egin beharrekoa. Zer ekarri dio ikastolari ibilaldia antolatzeak? Ibilaldiak ikastolari ekarri dutzo ikastola proiektuarekiko konpromisoa berrestea. Konpromisori berretzin da lan talde zabal batek lanean, elkarlanean aritu da konpromisoi irakutsiz hezkuntza proiektu euskaldun, herrikoi eta berritzaile baten alde. Zer egingo du Larramendi ikastolak ibilaldiaren laguntzarekin? Ikastolako eraldaketa prozesu honen atal nagusia bihotza pedagogia da. Eta hezkuntza berrikuntzak baliabideak eta inbertsioak eskatzen ditu. Esate baterako, espazioen berrikuntzan, profesionalen prestakuntzan eta horretan lagunduko gaitu ibilaldiak. Pausoak aurrera emoteko aukera ederra ekarri behar dago eta pausoak emoten etorkizuna eraikitzen dugu.